Gaurko saioan, Eusko Label sagardoa hobeto ezagutzeko eta dastatzeko aukera non duzuen erakutsiko dizuegu. Adibide gisa, Markina Xemein herrian izan gara, Aspe baserrian, eta bertako sagardoaren berri eman digu Jose Antoniok. Bizkaian jarraituz, Abadinora salto egingo dugu adituekin sagardo dastaketa bat nola egiten den gertutik ikusteko. Amaitzeko, Gipuzkoako Ola sagardotegiaren harresiak zeharkatuko ditugu bertako jabea den Iñakirekin batera. Kaixo eta ongi etorri Sagarrondotikera. Gaurkoa 6. saioa dugu eta Eusko Label sagardoari eutxiko diogu. Zergatik sortu da? Nortzuk daude horren barrenean? Zeintzuk dira bere ezaugarriak? Hasteko goazen azalpen bideo honekin. Hogei sagardotegik ekoitziko dute sagardo hau aurten, 860.000 litro, 100 bertako sagarrekin egindako sagardoa. 20 hauetatik, 14 Gipuzkoakoak dira, eta 6 Bizkaikoak. Datorren urteetan, sagardotegi gehiagoren parte hartzea espero da, 30 bat. Synchronize all in our mind. Feel like it's all meant to be. Sagardo honek bete beharreko baldintzak bertako sagarrekin egine izatea eta sagardoaren gaineko erabateko kontrola dira besteak beste. Kalitatea fundazioak sailkatu dituen sagar mota jakin batzuk bakarrik erabili daitezke eta azukre edo gas gehigarririk gabekoa izan behar du. Beste baldintzetako bat graduazioan nabarmentzen da. 5 gradu izan behar ditu gutxienez. Botilaren itxura ere sartzen da selekzio honetan. Eusko Labelen ziurtagiri berria eraman behar dute botila guztiek, eta 75 zentilitrotan bakarrik merkaturatu daiteke sagardo hau, eta logoa zein identifikazio zenbakia izan beharko ditu. Kalitatea fundazioak, bere aldetik, ekoizleek sagardoa ekoizteko erabiltzen dituzten prozedurak kontrolatzen ditu. Hasieratik, amaiera bitarte. Sagastien egoera, sagarrak garraiatzeko modua eta botilaratze prozesua ikuskatzen dituzte. Produktua prest dagoenean, laborategi eta unibertsitateetara eramaten dute sagardoa, eta bertan, 15 ezaugarria aztertzen dituzte. Hala nola, azidotasuna, alkohol maila, azido malikoa eta fenolak. Azkenik, fundazioaren kalifikazio batzordeak erabakitzen du produktuari Eusko Label ziurtagiria eman edo ez. Eusko Label sagardoa dastatzeko aukera duzue Araban, Aramaion dagoen Iturrieta sagardotegian. Bizkaian, Etxebarria, Malgarrazaba, Uxarte, Kandi, Laneko eta Aspe sagardotegietan eskaintzen dute Eusko Labela. Eta Gipuzkoan, aukera zabala da oso. Txindurri Iturri, Irure Txiki, Añota, Urbitarte, Izeta, Satxota, Aginaka, Saizar, Aburuza, Eula, Itxasburu, Iparragirre, Kalonje, Astarbe, Bereziartua, Petritegi, Rezola, Larrarte, Lizeaga, Baleio eta Ola sagardotegietan dastatu daiteke. Askotan, pentsatu ohi dugu Gipuzkoan bakarrik daudela sagardotegiak, baina ez dela, Bizkaian ere tradizio handia dago eta horren erakusle Markinako Aspe baserria dugu.
Bertan izan gara eta hementxe bildu dizuegu guztia. Hemen zegoze, Aspe Sagardotegi zen aurrien, ni Jose Antonio Bilonaz, berdon jaixuen, eta orain Sagardotegi eta Txakolenetik bizinez. Eta lehenako tradizio zarak ez galtzi gehitzik, inaben Sagardotegi zen, lehenako erara. Lehena zan, bakotxak ekarte ban, beran okelie edo arraine edo gaztai edo intxe horrek edo, eta etortezin Sagardotegire edo Txakolenetegire, Sagardo eta Txakoline gozatzera euren produktu. Hemen gaur be, hortaz egitzen dugu. Sagardotegian dago lekue, hau da 50 bat lagunentzako, zukalde bideukez, 3 komedor, dozena bat 15 laguntza hartzeko eta beste bize, 50 bat lagun ingurukue. Horre, emote dutzu eukerien, duke galdetzen du, enti datorren nien. 10 lagun gaz eta Sagardotegi zen zelan funtzioneten dauda. Hemen aztelenerik eta zapaturate 10 euro kobretan. Hor sartzen da, iketza, utanu, menaji eta regau. Eta nahi beste Sagardo. 14 urtetik eta berako umiena ez da kobratzen. Eta gaixetan eta tomeketan, nori be, katxonde bat produztat eta gurta bat egiteko, 15 euro. Orain gala urtebik, egu eskuen fundazioa kalitateak, Eskola Bela. Lehen euki dugu Bizkaiko Sagardoa. Eskola Belak ituzko kontrol. Parzelak neurtu ituzko ez, zema metro kuadro dugu zen, ze baridade, ze mota Sagardi zen, eta prozeso dana. Batzen aztega zenien, deitxun bitzaue, eta kontrol guztizien dituzko. Endutasune batzeko ordue batu eta elaborau 3 egunen barruen. Enbiar da. Bueno, oin emon gautzuet rekomendazio bat, Sagardo bat, zelan zerbidu bida. Ze askotan, etxen dugu, kurioso biltzen da, ez dugu ondo egiten. Honek, Sagardo goxa enbotiliten bada, beran proteinak, bera bajatzen iz, zenizaz eta zantakuz. Beran amada hori. Monta mobitzen badugu, ikusiko da, zelan laino moduko bat bajatzen dan. Bala naturala, aserik hartu barik eta uri bota barik, Sagardu, enbida, energikamente, energiziaz, mobidu eta disolbidu bidau beran ama, proteinak, Sagardu. Zaka kortxo bat, zein atako dugu kortxo, Hemen Sagardu, Nelengun txinperta eta bidau, eta harin desagertu, txinperta. Fin-fina eta dau, usainduko dugu. Usain emon bidau garbixe. Bedarra ebaizte segiduen emoten dauen usain, bedarziko barreixan olako ze naturaren onura. Benetan edarra urteko. Egin gotzuet pare bat arrazo aspera torteko. Araji da oso politxe, markinez hemen, aspen dugu zu hemen Sagardotegi bat. Interneten sartzen bazaria, aspesagardotegia.com, eta han ikusiko duzue, urtero bitxin dizute bideo barregarri batzuk. Promozionetako apur bat Sagardotegi eta nahu mutiltzarra jako inoik eta
neskak eta behitxu diztime bai. Etorri eta ondo hartuko zitut hemen. Eupa mutilak, oin txosu bat egitxera bat joina. Euskal Sagardoa, euneko eun euskolabela, euneko eun bertako sagarra. Nik ere uste dut komuneko urak eta sukaldekoak zapore desberdina dutela. Nik ere deitu izan diot lagun bati. Nik ere gehitu nuen ama lagun gisa eta damututa nago. Nik ere bai. Bai, nik ere esan izan dut. Bai, iristen ari nahi. Nik ere hankarekin bota eta eskuarekin hartzen ditut. Nik ere ukitzen dut ez ukitu jartzen duen tokian. Nik ere jarri izan dut, nien naiz izan aurpegia. Nik ere esaten dut. Agur, Benur! Gerarte Bonaparte! Ona da gauza berdin asko edukitzea. Euskaltelek ona abiatu du. Mugikorra, finkoa, internet eta premium telebista elkartuta guztietan aurreztu dezazun. Ona, dena duzu gutxiago ordainduta. Gara urtekaria 2012. Urte erabakigarria krisiaren bidegurutzean. Gertaerak eta gakoak liburu batean. Dokumentu historikoak, protagonistak, bera ulertzeko gakoak, irudiak, grafikoak. Historia alda ez diezazuten. 11,95 eurotan, gehi gara. Datorren larumatean eta igandean, ohiko saltokietan. Euskal Sagardoa, euneko eun euskolabela, euneko eun bertako sagarra. Euskolabel Sagardoarekin jarraituz, kalifikazio batzorde bat dago. Bertatik pasatu behar izaten dute kupel guztiak botiletan sartu baino lehenago. Abadinon egiten dute kata moduko hau. Ta bertan izan gara, zein ezaugarri izan behar dituzten ikusteko. Gure lana da ziurtartitzea produktu horiek sagardo hauek merkaturatu daitezkela, ez? Orduan gure bazkenean ze organo erabiltzen dugu, ikusmena, usaimena eta gero ukimena eta zaporea. Bueno, lehenengo eta ben kontuan izan behar dugu usta berrikoa direla, orain merkaturatu direnak, egon behar direnak, lehenago guk dastatu behar dugu, eta, bueno, kalitate aldetik asko gustatu zaizkit, ez? Gertatzen dena oraindik batzuek pare bat egon dira oraindik bukatu gabe, baina denbora on behar jake, eta hemendik ile pare batera bi horiek ja oso ondo egongo dira, baina oso freskuak, garrastasun puntu altuarekin, baina hori oso ona da, garrastasuna mantentzia, eta oso atseginak eta oso orekatuak. Eske hemen desberditu beharko litzateke zertan dastatzea eta zertan edatea, ez? Karo, guk bai isiltasunean gaude, konzentratuta gaude. Azkenean, kontuan izan behar dugu, sagardo boti baten atzekaldean ilusio eta jente asko dagoela, ez? Ikusten dugu kolorea, eta aztertu egiten dugu kolorea, gero usaimena. Alde batetik bi parametroa egiten dugu sudurrean, alde batetik izango litzateke intentsitatea, ia sagardo horrek lurrinak dituen, eta beste aldetik konplexitatea, gero kalitatea. Zer da konplexitatea izango litzateke lurrin talde handia izatea.
areagoan azken finean, oreka bat mantendu behar dute sagardoek ukimen, bai, eta zaporen artean, ez? Beti garrastasun puntu bateaz, orekatuak, eta badaude gero ja upategi eta sagardotegi bakoitzak bere estiloa dauka, batzuk gorputz gehiago daukate, beste batzuek goxotasun puntu bat izten diote, hori ja izaten da upategi edo sagardotegi bakoitzak eramaten duen politika. Ez, normalean gude aztatzen dugunean, ez dugu edaten, beti ontsi bat izaten dugu botateko, zetik azken finean, ez darritik bera dijoana, jazta baloratzen. Gertatzen da, horregaitik, ez? Egin behar duguna da, baloratu, bai ukimen sentsazioak eta bai zaporeak. Fase hau gainditu egin dutenak, lehenengo eta behin lehenago beste inspekzio batzuk izan dituzte, hau izango litzateke azkenengo pautsua, bai, guri jartzen digute, ez dugu ezer ikusten, ez dugu etiketarik ikusten, kode bate bakarrik ematen digute, kode horrekin apuntatzen dugu gure ikuspuntua, ziurtatzen dugu, eta hori ja izan da azkenengo ramua, ez, orain ja merkaturatu, kalitate fundazioak, ero asik, kasu honetan, ja ziurtagiri bat, ero etiketa bat ematen du, eta ja merkaturatu daiteke. Azkena izaten da influentzia klimatikoaren arabera. Guk eguzkiaren, euriaren, txingorraren, edurraren menpe gaude, ez? Zergaitik, berak markatzen duelako usta. Usta esaten dugunean da urtean izandako influentzia klimatikoa. Eta azken finean ni bete esaten dut, sagardoa ama naturatik dator. Eta bere menpe gaude, ama naturaren menpe gaude. Hori ona den ero txarra den guk esan dezakegu, baina gero merkatua jartzen du. Azken finean gure lana da esatea sagardo hori egokia dagoela, ondo dagoela, parametro guztia betetzen dituela, eta gero kalitatearena gu jakingo dugu gure baitan ia kalitate handiagoakoa den, ala ez, gure lana da ziurtatzea produktua oso ondo dagoela eta merkaturatu daitekela eta gaina kalitate duna dela, baina gero ja merkatuak jarriko ditu bakoitza bere lekuan, ez? Batzuek izan daiteke kalitate hobeagokoak, beste kalitate gutxiagokoak, beti jakinja, beti gutxiengo neurri batean daudela. Azalpenekin jarraituko dugu eta hain zuzen dauden sagardo motak ezagutuko ditugu. 3 dira, batetik sagardo naturala, bestetik gaztuna eta amaitzeko euskolabela. Bakoitza zerk egiten duen berezi ezagutuko dugu. Ezberdinak bai dira guztiz, ikus ditzagun. Horia, gorria, berdea, gazia, gozoa, geza, gazduna, naturala, euskolabela, modu batera edo bestera, sagardoa. Gustuak, zaporeak bezain askotarikoak dira, baina badago guztion ahoa goxatzen duen sagardo motaren bat. Esaterako, burbuilak maite dituztenentzat, gazduna dago. Aldiz, xanpainaren sentsazioa gustuko ez dutenentzat, naturala. Eta soilik bertako sagarrarekin egindako edaria nahi duten horientzat, euskolabel sagardoa dute aukeran. Pero nunca me abandonó.
Sagardokazduna edo champagne erako sagardoa munduan zehar zabalduen dagoen mota da. Garai batean, ospe handia izan zuen gurean. Datuek diotenez, 19. mendean, hainbat ekoizle genituen Gipuzkoan. Sagardo naturala tradizio handiena duena da, eta bere produkzioa Iberiar penintsulako iparraldearekin estuki lotuta dago. Sagarra, heltze garaian dagoela jasotzen da. Honekin zukua egin eta fermentazio prozesura pasatzen da. 5 eta 6 gradu arteko edari alkoholikoan bihurtuz. Tratamendu berbera ematen diote, bertako sagarrarekin bakarrik egiten den eusko labelari. Honek ordea, jatorrizko kalitatea ziurtatzen du. Por tu culpa, me llaman acerrín. ¿Por qué, Ángel Aníbal? Porque soy lo último que botan de la cantina. Denek, sagardo naturalaren prozesua jarraitzen duten arren, gustu mota guztiak asetzen dituen sagardoak aurki ditzakegu merkatuan. Eta gaurkoan bukatzeko Ola sagardotegira hurbilduko gara, Irunera. Iaz, Gipuzkoako sagardo lehiaketa irabazi zuen. Ia sagardo guztia beraien sagarrekin egiten dute. Bertako produktua asko miresten dute, eta Eusko Label markarekin oso pozik daude. Ikus dezagun zer kontatu digun. Sagardotegia 1989an ireki genuen. Baitu sagaztiak bandela 18 urte, 15 urte, oan zertifikazion barruan sartuta gauden Eusko Labela egiteko. Sagarra itoko ohitura genuen, ama hemen Belbiu baserrikoa zen, 20 kilometroetara, eta beti tolareak izautu dugu. Zer ekartzen hon labelak hori da, azken batean bertako sagarra nola identifikatu. Labelari, Eusko Labelari esker, momentuz bentsat identifikazio bat ematen digu, eta jatorriz bat, esanez, ez da nik esati aski ona dela, baizik Eusko Labelak zertifikatzen. Eta horrek garantia bat ematen hau, netzako, ziurtasuna, eta baita ere bezeroak, konsumitzaileak ere da. Sagarra lehendabizi sahastia zertifikatu barrie, GPS-en bitartez zehaztatu bat. Gero egiten da trazabilitate bat. Nungo sagarra, noiz jotzen duzun, ze kupelatea botatzen duzun, irakintago kupela, eta enbotilatze garaia iristen denean, izaten ditu prozesu batzuk analitikak eta katak pasa behar. Oie pasatzean, etortzen da botellatzeko gara. Eta hor, prozeso naturala erabiltzen dugu, betiko eran, argoniko etzaioa añaditzei, eta
era naturala, labelak, oinarazten dute, betiko, Nei diversifikazioen alde izan du naiz beti, barra edo erretegia badutu alde batera udarako, jai egunetan bai pintxo eta arrazikio ere bai, tradizioa galdu gabe upeltegian menua eta sagardoa, dudarik gabe. Baina baita ere aurten onden urtean hasi ginen urrian bisitak giratuak ere eskaintzen. Sagastietan barrena, gure makinariak eta gure prozeso guztia. Hor hartzean ikusten ez den gara. Eta, ematen du, jendeari gustatzen diola gauz hori, eta lehen ez dukena, eskaintza diversifikatu baten alde zalea naiz eta alde jokatzen. Nahi duenak entretenik gari oso paseo leku polita da. Bide gorri moduan, udaletxetik 3 kilometroak gaude. Garai bateko trenbidea aprobetxatu lehen zaunten labia oitea oso errez iritzilik egotzin aurran zilakin ere. Denbora ederrakin, arrazoldea pasteko edo goiko pasteko zora garri. Eta gehitxu ibini nahi duenak, aio garrekin jukotu. Buelta hori, behin aio garriteño eta izerdik pixka bat atera edo Irungo kaletik paseotxo moduan, etortzen dana harritzen da askotan, baina hau Irun da, bai Irun da, eta nola da, hau da azkeneko gelditzen den puntia, eta zoratu hori gelditzen die, hemengo ardiak, deia, sagastiak, rural, zona rural hau, nola handi mantentzen den, nola irauten den bizirik. Pixkat horren alde egiten dugu hemen gaudenak ere, eta nik uste jendea animatuko nukeen etorri eta bentsat izautzeko pixkat, kanpotik aurrena eta gero poliki-poliki ausartu iztela barrendik izautzen. Hauxe izan da guztia gaurkoz, eskerrik asko telebistaren beste aldean beste behin ere izateagatik eta aurren arte.